Badira hilabeteak Donostiako Santelmo Museoan 200. urteurrena gogoratzeko erakusketa bat dela. Gaur ordea 200 urteko hiria deiturikoa aurkeztu dute. Erakusketa bidaia moduko bat dala esan daiteke, gure hiria zer izan zen eta gaur egun zer den ulertzeko aukera paregabea eskaintzen diguna. Hain zuzen, azken 200 urteetan hiriak izan duen garapena ikus daiteke bertan. Elkarlanean gauzatutako proiektua da. Hainbat erakundek, elkartek eta ikasleek hartu dute parte. Honela, 3 elementu erabili dituzte. Batetik, denbora lerroa deiturikoa dago. Bertan, urrunkera kronologikoan hiria nola sortu den ikus daiteke. Horretarako, plano eta argazki historikoak erabili dituzte, denak azalpen testu bidez lagunduak. Bigarreneik Donostiako Aldezarreko deskribapen arkitektonikoa egin dute. Bertan, 20 eraikin edo guneren dokumentazioa jorratzen da. Eta azkenik ikus-entzunezko batek iragana eta oraina batzen ditu. Donostia barnean egindako paseo bat da, kale eta eraikinetan zehar. Eraikinen inguruko informazioa ere islatzen da bertan. Paseo bat emango dugu erakusketaren bidez. Eta paseo honen bidez gauza bitxiak ere deskubrituko ditugu. Gainera, aurtailerrak, bisita gidatuak eta hitzaldiak ere antolatu dituzte erakusketaren harira. Bien bitartean, gaur hasi eta abenduaren 8 bitarte duzue 200 urteko hiria erakusketa bisitatzeko aukera, Donostiako Santelmo Museoan.